zinez, Ilaski? Oso ondo? No. Zer den, nire bai, eskerrik asko bai. Zer den musika pasioz bizitzea, Lagun batek aurrekoan, sorbalda atera dut eta mina hartuta, eta nolatan eta kontzertu batean, hasi bultzakat, eta gizen beherak ala bizi du, eta kontzertua zen Mikel Urdangarenena. Hori ez pasioa. Datozela gure lehiakiak, mesedez, pasa barrura. Iker Joseba, Itxasten Edith, Iñarreta Onai. Estena segulakoa. Estena segulakoa. Hanek idatzi. Venga, bultzaka. Poliki, mesedez. Txiste gitxi niri bezuek urteten dozt. Bai? Bai, eta... Hemen ez da gertatu? Ez. Eta urte askotan ez, bai eskubaloi utzi nuen bezuek urtetan aldako. Nik kasu horretan zerbait egin beharko nuke? Maria itxen nahi. Eutxi orduan. Ez, sartu ninbide. Bai, ondo, ra. Hemen norbaitek badaki hori egiten? Seguru gara beraz, ondo Ilaski. Normali zauk zeure bururi txentzazu inertzi ez. Hori honena. Iker Joseba, zuek sorbaldaketa? Neko ondo. Diote sorbalda gainean duzuelako 9. saioaren zama, ez da? Hori da. Hortxe haude. 3.400 euroena ere bai. Argi. Alere, atxeden hartuta zotozen hola bai? Bai. Azken finala jokatu gabe, alegia. Hori da. Txilgelatik ikusi zenuten. Txilgela, Txilgela. Gau, finala polita zen, Antiguoko kaleak eta... Baina... Ez. Zaila. Bai. Titula gustatu zaigu, batezun baiez. Bale. Gero, hasi ginen eta plaza hori ezakipanik. Hori da. Gaurkorako zeasmo? Topera. Bai. Hori da. Finala ber, horrengoan behar. Zuek igual, kontuz, horrela martxan da segizkero, Antiguon kalea ez ditut esango, baina... Elkarte txiki bat, edo... Plaka bat, edo... Tabernatxo bat. Tabernatxo bat. Bueno, Oliasko erretegi bat jartzeko proiektua badaukagu. Segi aurrezen hortarako. Animo bikote, zerte hon. Esker. Itxasneten nahi, ze moduz? Gabon, ondo. Bigarren egune, gure historia ikaslientzat. Bueno, klasekide danak, beste danak, zoratute. Bueno. Danak telebiztara begira. Animate. Ez zari egelan? A ver, berez... Joaten direnak, Joaten direnak. Hori. Bai, aldea handia dago, matrikulatuen eta... Matrikulatuak igual 150 inguru, klasean 50. Benetan? Bertan arrozan da? Ja, baina 150etik eunek kale egitea. Bueno, lanien egongo diez, Euskal Herriko gaztiek lan itzen da bilakon. Historia bestera batera ikasten ari dira, ezta? Ondo. Musikariak bai bat eta bai besti, aurrekun ezkenuen aipatu. Hemen, musika pasioz bizitzen gabiltz, benetan. Itxasna eta zuk zer joten zu ikaragarria da, hau? Hasi nintzen txikitan trikiarekin. Trikitixa? Bai. Gero ukelelea, ukeleletik gitarrara, panderoa, txalaparta, bueno, saiatzen naiz. Folk mundua meintzat oroar. Bai. Albokide, saiatzen? Saiatzen naiz, bai. Kau, badakizu arnazarena egiten? Ez, horregatik, saiatzen naiz. Ez horra etengabe, hartuta bota. Ito arte. Bueno, aldela ito gabe, noski. Eta eneritze... Nik hasi nintzen pianoakin, baina azkena biolontxeloa. Piano eta biolontxeloa. Dinot, ze kontraste eta ze... Bai. Ze afizio ederrak, bai. Polita litzateke, zakua irabazizkero, kontzertutxo bat, holtzan, Ilaskire hemen da. Ze ederra. Bueno, itxasnen neritz gaur, ze gogoz? Bueno, lasai orduan, a ber, nola emateiko nahi zian. Bueno, lasaitasun horrek, nola... Gaur gozatu apurtxe bet gehiago, eta bada aurrekue bardindu, ederto. Hau boneskat, eskerrik asko. Eta bikote berria gurean. Iñar eta Unai, Gabon. Gabon, kaixo. Zer moduz? Nahiko bueno. Urduri. Urduri ere bai. Gogoekin. Nahiko lasai egia zan. Ados. Bueno, izketarako arazorik ez dago, behintzat. Ez dut uste. Kusi guanagatik, haze jarioa, ondo, aseratik. Baietza. Gu berra ditugu lehiakide mil luzeak, noski. Ondo. Nondi gatoz? Getxotik. Eta nik minakatik. Eta topo egin dugu? Unibertsitatean. Eta lagunak egin ginen. Zer ikasten, ari gara? Ikustentzunezko komunikazioa. Zu bezala. Joan? Bai. Ondo. Eta zue joaten zarete, klasera. Bai, noski. Bueno, saiatzen gara bintzat. Saiatzen gara, Baina gainera, irakasle berbera daukagu. Zein? Inigo Marzabal. Inigo Marzabal, handia. Handia. Zineman eta aditua. Gustora ari zarete alere. Gure kasuan bai. Bai, oso ondo. Pelota digulako, zer bestela. Bai, Bueno, ikusentzunezkoa bukatuta Iñar, gero zeasmo etorkizunerako da? Gustatuko litzaidake zeure postua lapurtzea. Alizan ez gero, ez benetan, Postua lapurtu ez, iruntzat leku edako. Bueno, ostra, ezin hobe. Iruntzat leku edako. Ez que zan berra dago, gu duela hilabete bat, etorri ginela, publiko bezala, eta zan zen idala Ilaski. Bueno, urrengo saioan ja, zu gurekin aurkezle bezala. Bueno, bete itzazu hitza mesedez. Osea, promesa hori betetze aldera zan duzu, nijo manaiz lehiakide?
Ari zara pixkanaga gerturatzen, ez da? Bai, hori da. Bizkanaga. Zu jotzen nuen adarra oso ondo gainera. Oso ondo gainera. Bai, hiru programatan. Gero uste dute Miluzeko Eskoaren deiadarra. Bai, berak egingo duela. Hirugarrenen ja, zuzena nintzen arduraduna. Unai, zu saio hartan ere izan zinen? Publiko modura? Bai. Zu pixka lasaiago egon zinen, ez da? Bueno. Bai, bere ondoan. Inarren aldean denok lasai, ez da? Oso lasai. Intensitate hori berdintzarik ez dagota. Zu zer nahi zen nuke handitan, Unai? Handitan, bueno, betidanik aktorea izan nahi dut, baina, bueno, asko gustatzen zait ikusentzunezko mundua, orduan, bueno. Aritzen zara talde batean antzerkian ere? Bai, estrenatuko dugu otsailean, obra berri bat, así que oso posti. Artista handiak. Ba, ongi etorri bikote, animo, eta sortean, Eta sorteon. Bai. Eta aldala ametsak finantzatu. Miluzeko sakuan, adi, 25.000 euro. Kopuru ya, seriosa jarrak, Erne, oso ondo. Publiko ere prest? Urretxu, Zumarraga. Beazain, hau batzuek! Ongi etorri. Inarrunai, egingo gara, eta zen nahi zuiez zeuentzat ikusi-makusi fotokumeak edo Tribuaren berbak? Ikusi-makusi, oso argi, Oso ondo. Iker eta Josebari? Tribuaren berbak. Tribuaren berbak, ondo. Itxasneten eritz? Fotokumeak. Bai. Ondo. Ala tokatu da. Ba, Iker eta Joseba, Tribuaren berbekin hasiko gara. Ia oso emozioak pizten zaizkigun. Haupa, Iker, denpora. Beldurra. Amorrua. Beldurra. Ikara. Aserrea. Estonamendua. Beldurra. Ikara. Aserrea. Amorrua. Harridura, iparraldean. Artegatasuna. Beldurra. Ikara. Aserrea. Amorrua. Harridura, iparraldean. Alkea. Beldurra. Ikara. Aserrea. Amorrua. Harridura, iparraldean. Enpagua. Beldurra. Ikara. Aserrea. Amorrua. Harridura, iparraldean. Beldurra. Ikara. Aserrea. Amorrua. Harridura, iparraldean. Bozkarioa. Beldurra. Ikara. Aserrea. Amorrua. Harridura, iparraldean. Estonamendua. Tristura. Istasuna. Lotxa, iparraldean. Enpagua. Beldurra. Ikara. Aserrea. Amorrua. Alkea, lotxa. Nik etxartek ere esaten zuen. Alketzen nintzan. Bai, gauza asko esan ditu nik etxartek. Estronamendua be askotan, liburuetan eta bai. Bueno, estonatuta. Puntu gehiagi ez, 10, azteko. Bueno. Itxasnera da inditz. Zueke pertsotan eta musikariak aipatu dugu. Bueno. Txirritatxok goizeroko placer txiki bati jarri dio bertsoan. Ondo? Zeote da. Ondo? Goiza eta placer txikiak hortxe izak eta oinak. Ozen. Alferkeri handia. Goizetan. Eguneroko. Gustura. Erdilo jaikita. Bai? Korrika. Ireki dutxako. Ura. Pozikur beroaren. Azpian. Goxo-goxota. Gustura. Lanera berandu joango. Naiz. Oraintxe ez dit. Logura. Ardura. Pototxu bet, osorik ez du gozatuko, baina ikusi egingo dugu. Bertsoa. Bueno. Hauek ziren, erantzun zuzena, ondo. Berroita marpuntu, ezta? Berroita marpuntu, oso ondo. Bai, gote. Danatara zauz. Goizeroko... Danatara zauz. Bai, goizeroko placer, sakrifikatuan nire kasuan. Zure kasuen, bai? Bai, zigratira jamarra, ugat. Guau. Gogorra, bizimo gogorra. Ala tartu zaigutan. Gogorra, ondo. Inarru nahi. Ene. Gogorra batetik sortzira hemen agertzen diren... Bai, guztiak gogoan hartzea. Obiektu danak gogoan hartzea, zorte hon. Hauxek batetik sortzira guarda ditugunak. Diru zorroa, giltzak, eguzkitako krema, botila, kondoia, Espainietako baselina, perfumea, musuzapia. Botila, Inar. 4. Kondoia. Ostras, 5. Perfumea. 7. Giltzak.
Bi. Espainietako vaselina. 6. Musu zapia. 8. Diru zorroa. 1. Eguzkitako krema. 3. Aupa! Jar, orain azaldi ezaguk ez du, mesedez, ze gertatu den, ze pasaren zure burutik? Ba ez dakit, sorte ona izango zen. Oso ona, Memoria ona. Bai, memoria ona. Memoria edo sortea? Agian biak. Bueno, zorionak, egun puntu! Ondo! Iker eta Joseba, guk aparteko zorterik ez dugu izan. Altxatu behar da hori, Bai, ez da? Aguaz, gora. Imintzio batzuk egiteko prest? Noski. Hartu lekua, mesedez, itxasnetan eritz bezaldea. Bueno, Bai, txalo bai, txiki bai, batzuk ere bai. Altxatu gauden buruari. Animoak emanda, animo horiek Ondo. jaso. Eta, guazen, denbora? Pelota, borobila, txikilla... Zer da? Beisbola, golfa, Bai, jateko, Bai. horia... pilota jateko? Ez. A ber, zer da hori? Hori da golfa. Jateko zoze, janaria. Jan, bai. Jateko, bale. Lurretik? Bai. Lurretik Bigarna, jan? bigarna, bigarna. Berenjena. Bale. Gidatu. Esneatera, behiari. Gidatu. Ez, bongoak jo, Txalaparta. Bai, Claro, oso ondo. Zaldia, lehoia, Vale. ez, tigrea, Ez. gepardoa, Bai. gepardoa eta zu, Arrapakina. ez, Oreina. oreina, Ez. ez zait ateratzen. Nola da? Oreina. Ez dakit, Ciervo. ja, baina ez. Ez dakati dekan. Gazela. Bai. Bai, ondo. Bai. Tigrea daukan. Bai. Eta amanitza bat, perretxeko posto itxua. Perretxikoa. Golfa, golfeko pilota, Bai. jantzai biligara ba. Zerrete perretxiko zaleak? Ez, Bueno, Bueno, adituak ez. adituak ez. Bordu nobeto lasai egon. Bai. Aditu ez Bai. pasara. Erto, bi, berroina puntu. Honezkero, imintziotan, aditu bilakatzen ari gara. Bueno, Hartu legua, mesedez, eta erakutsi hori inarreta unai bestaldean. Hauei esan berrek ez dago, bota proposamenak, botako dituzte seguru. Bai? Bai. Denbora. Txalaparta. Ez. Gidatu. Segurtasun uala. Zer da? GPS-a. Ez? Unai? Bai? Kristala. Ez. Nola ditzen den. Retrovisorea. Ez. Kotxe dirigitua. Bai? Ai, osona. Ibili. Trena. Horrela, Txutxu. Zer? Trena. Trena, bai, oso no? Krematorio bat. Ez. Hilda. Zer da? Hospitalea. Ez. Erizaina. Ez. Ez. Makilladorea. Hilda zauz. Bai, Ez, baina... zer- zaurituta. Ez. Ez, Hilda. Gero, baila zeruan. Ez? Ondo hori da, zer da hori? Hilda. Eta istripu bat. Ez. Istripuko ondoren. Oh. Pinotxo. Bai, eta Bai, jepeto. eta jepeto. Atu leku. Zelsa. Da, txaro horritzu. Momia. Momia bat. Momia bat. Ostras. Oso ondo egin dute. Ostras. Hilda, aspaldi hilda, arkeologo ari zen hor. Ah, Azterketa lanak egiten. bueno, Bueno, bera. Bi bai. zer, bi, eta hurrengun pinotxo, bai, berroina puntu. Momia bat zegoen lekuan Pinotxo ikusi gaute. Ba, maitagarria da. Ea bere bai. zer egite duten, eh? Bai. Hartu lekua, Inarreta unai, Iker eta Joseba bestaldean. Tope. Veteranoen bultzada ere izango da, noski. Ea. Ia ba, hortxe kontzeptuak, demora. Bai? Norra hasiko da? Bai? Hasi? Nekatua zaude, mareatua zaude, tripako mina, kutxa batean, medikuan zaude, Ahoa, ambulatorioan. Ahoa. Medikuan zaude? Vale, Non? konsultan zaude, ambulatorioan, osakidetzan, Urgentzitan. odola ateratzen Orokorra. naizean. Bigarna, Ospitalean. bigarna, bai. Ospitala. Azkar? Gero. Gona. Gona. Gona, minifalda. Minifalda. Bai, minigona. Vale? Minigona. Minigona.
zu zaude gitarra jotzen eta Inarrek kalean zaude gitarra jotzen eta Inarrek dirua ematen dizu. Hori da, kaleko musikaria eta ikuslea. Bai, ondo. Eta ospitala. Ospitala. Bai. Oso ondo, bigote. Ondo. Vale. Gepardoak gaztela usaintzen duen bezala. Antibotarrek, puntua behar ditugu. Lepora, salto, oso ondo. Ondo, danak, 60 puntu. Ikain. Hieroglifiko batzuk, Iker eta Joseba. Danak, asmatzeko prest? Beharko. Beharko. Prest, bai. Lehenengo hieroglifikoa, zuek, denpora. Lur azpian bizi dira. Termitak. Bai. Bai. Ermita ezberdinak, termitak, oso ondo. Badakizu ja termitek itzen dabin eraikinek, gero bizakiek, arkitektuek eta itzen dabila... Hori ikasi, egitura horiek eta... Eta kopiatu, zelan airestatzen dien, zelan itzen dabian, ikaragarria da. Trukean ez zera ordaindu gabe, eh? Bitu? Hori larria da. Duen espiatu, ideiak hartu, industriala, eta gero egin. Ondo. Iker Joseba, bigarren hieroglifiko denpora. Gazteiztik gertu dago. Agurain. Ez. Vale. Bai? Treviño. Treviño, sondo. Treviño. Bai. Bai. Ondo. Italia. Treviño, begien? Treviño, oso ondo. Treviño. Taupa antiguo, puntu. Venga, oso ondo. Eta neritzen, prego. Prego. Ikasiko dut italianoa. Ikasiko zu. Bai. Zer bakizu, neritz? Ez. Tre, badakizu. Tre. Gauza asko egin edo zierrekin. Ondo. Stronzo. Baita ere. Hori bakigu. Itxasne, neritz, bi hieroglifiko, hauxe lehenengoa. Etxera etorri da izeba. Ruteria. Bai. Mertxe. Bai. Merkatu. Merkatu. Merkatu ikusten dugu, katuak enduta Che Guevara, mertxe, izeba mertxe. Baduzu izeba mertxerik? Ez. Izeba gustukoena? Aldezan? Polemiko izan daiteke hori, Aldezan? Bakarra. Bueno, ordu bai. Esan orduan. Marga. Apa, Marga? Ondo. Kuxu bat, Marga. Ze, bai, beti hau gustukoena. Bai. Bezina esan. Bale. Berari bakarri. Itxasnen eritz bigarren hieroglifikoa denpora. Ez du onartu ikusleen... Kakalardoa. Itzegin... A ber... Kakalardo izketan, ez, kaka... Behien? Tika. Bai, tika baderantzuna entzati, venga. Bale, katika... Ez onartzen ikusleen... Zeiten horrek? Platika. Platika. Kilkertzu bet? Kri-kri. Kritika. Ai, kritika. Zuek kritikak eta onartzen? Honak. Hau hobeto egin ziteken. Broma, aurreko oso ondo, Berroita mar, puntu bikote, animo. Inarritan nahi, hieroglifiko zer? Oso txarto. Zeba? Bai, gainera, oza... Ez ditugu iniz asmatzen. Ez? Oso gatza. Gero igual ikusi bezala, zortea lagun. Baina zut uste, Ia ez gertatzen den? Bueno, ea ba. Ia ba. Lehenengo denpora. Herri ederra da. Ilargi... Ez, mun... Bai? Munka. Mungia. Herri ederra da. Munbin... Ka ere badauka, esan zuie? Munka. Munka zerria ba. Ba, ez dakit munka. Hieroglifikoetan berdin hori da irakurtzen dugu. Mr. Binek inglesez hitz egiten duenean, nahi duenean. Mun, esaten dio ilargiari, da, ka, mundaka. Ene, zelako morrua. Bai. Bai. Nola egingo luke, Mr. Binek, zelako amorrua? Amorrua, uste nuen mun, amorrua. Beti dagoa, errek. Bai. Kroketa dunez lan zan. Bigarren bero datorre, erne, Bai. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Ez dakit txalupa ez ote den? Esploratzaia. Ez, nor da? Dora. Bale. Non, ikusten da? Nola ikusten dela. Dor pertsona. Dora non?
buruan. Non? Dora, motxilan. Mapa. Dora dago o baten barruan. On, Hori... Dora eta tu. Ondora tu. Bazirudien borobil bate, benetan. Bai, oizkia, bai. Kasualki, borobil batek Eskerrik asko publiko. Biak erreza izkigu hauan, Bai. Are, espero genuen. Bai. Egia, aurre ikusi duzu, Bai. Punturik ez imanatu. Inar. Bai, animo. Eskerrik asko. Ia publikoari kritika, adarra eta nola jotzeuten hauek. Prest daude? Ni? Prest? Kritika egiteko, Ah, bueno, vale. Bai? Guazen ba, miruzeko eskua den, deia darra. Aurrera. Miruzeko eskua. Ona, venga, iepa! Zeinan? Egon lasai, saiatu zara, eta hori da garrantzitsuna. A ber, nahi kondo, Bai, pixat zu eroglifikoekin bezala, za? Bai, oso antzera. Bueno. Ikerreta Joseba! Lehenbiziko eskua, guazen. Mesedez, norenak dira ume hauek. Ze lurraldetan aurkitzen da Axilorreko aztarnategia? Bizkaian, Gipuzkoan, Zuberoan edo Nafarroa berean? Nafarroa behera. Errotea? Zuberua. Gipuzkoa. Bai, bokal barik geratuko gara, baina erre batzu bai. Aurrera entzun! Formalak mugitu dut gehiagi horrego. Iker Joseba, noren dantza da kantoren titularen arabera? Varoufakis, Zorba, Jroña, Dafnia... Bi edo hiru. Bai? Zorba. Oso ondo. Eta honekin platera puzkatu eta, ezta? Ondo. Varoufakis dakizu nire krasa zela? Bai, Bai. Bokala? Zer ez du? Bai. Benetan? Hori ere gogoan hartu, Bai. Aurrera entzun. Ez entzun galdera, noski. Ze harri mota landu zuten Ramses Bigarrenaren estatua hau egiteko? Kareharria, granitoa, marmola, lapisa lazulia. Bai? Marmola. Granitoa. Granitoa. Ondo. Bokala? Aurpegia zeukan granitoz betea. Arkeologia txisteak eta aurrera mesedez. Ikatza karbon, Andria eta hombre gizon. Santi. ETV-ko zein saioren sintonia da entzun duguna? Dondon keikon, dondon pimpon, dondon kikilikon, dondon peinon. Bai? Zer? Don kikilikon. Kikilikon. Bai? Bai. Bokala? I. Dondon peinon. Hori, saio polita litoteke, Mirri txampainarekin. Bikaino xago, txirri! Bastatu aldu gau. Askatu nahi duzu edo? Ez. Zin dugu, nahi bai. Bueno. Azken erronda. Nola dago tenis partida markagailuan duz irakurtzen badu azken setean, berdinduta, amaituta, 12. setean? Berdinduta. Ondo. Gero, advantage eta... Egin zuia tenisik, handako zuia tenis eta. Baitzutan. Txikitan hola kursioak eta. Bai, Bueno. eta... Baina ez dugu inoiz. Tira oso emankorrak izan antza. Rebesatzen inoiz lortu. Bueno, Bueno, animo. bai, zeo zer bai. Ondo, bokala? Igual betez. Bai. O. Mesedez, norenak dira ume hauek? Komodina jokoan... Iker Joseba. Bai? Aur iskanbilatxuen gura soek, gorreriak... Jotako, belarriak. Vale. Bien artean. Hoi da.
Tenisa bezala. Hoi da, bigotekakoa. Sartua? Bai, oso ondo! Komodina zuentzat. Komodina! Ondo? Esan nezaken neuk, edozein momentutan. Begira. Itxasneten eritz, bigarren eskua, ez du ezertarako ilusiorik. Zue pai, eskerrak. Noski. Lehenengo galdera. Bernardo Atxagaren liburuaren arabera, ze herrialdetan ditu, zazpietxe. Espainia, Errusia, Frantzia, Maroko. Maroko? Bai? Ikote? Frantzia. Bokala? A. Eta entzun hau. Nola du izena, entzun dugun Ingriden kantuek. Futu, futon tue. Tue futu? Tue futu. Ona, eztia, Ondo. Eta bokala? Ba, aurrera, itxasneten eritz. Eta galdera, ze kolore du nagusiki mozorroaren gorputzak? Berdea, gorria, laranja, horia. Gorria. Ondo? Mozorroarena. Beste bokal bat? I. Bizitzea. Eta aurrera, beste galdera bat? Bai. Ba, adimentsu, ate joka. Kantuz derraun afizia, asteko hiltzia, neuretzat kantuan dago fortuna guzia, eta kantuz, noa botatuz, neure hasia. Oso ona, Baste talderen bertxio egin digu, adimentsuk. Akelarrek entzazti sorotan bele gatibu. Sorotan bele? Errotea? Akelarre. Zara mabizia, Azteko hiltzia, neuretzat kantuan dago. Oso ondo, bokala, ikote? U. Ez da burik? Jo. Bueno, ondo. Bueno, a ver, pista bata, ondo. Bai. Saietuko zarete edo azken erronda? Uste dut. Itxasnen eritz, azken erronda. Alfabeto grekoko ze izkirekin lotuko zenuke argazkikoa. Alfa, beta, gamma, delta. Delta. Ondo. Delta. Eta beste bokala azkena? O. Ez du ez zertarako ilusiorik. Itxasnen eritz. Hilik bizitzea. Eriotza baino txarragoa da hilik bizitzea. Zer gorra hori, Jo. Ona! Komodina! Zuetzat ere. Oso ondo. Inarri da unai? Bueno? Fuf. Zer? Bueno, ez dakit. Oren ja urduri pixka bat. Bueno, saiatuko gara, baina. Animo, gozen da. Bai. Orain ere zelatan ari da. Zelatan. Ze urtarotan amesten du Shakespearen liburu baten izenburuak? Uda, udazkena, negua, udaberria. Udaberria? Errotea? Negua. Udazkena. Uda gau bateko ametsa. Bokalik ez? Eta aurrera? Ze hitz estari diogu sorotan beleren kantu honi? Peruan odeiak daude, itxasoan txalupak. Guztiz bustiak gorputz osoa da. Zapatak. Zapatak guztiz bustiak gorputz osoa da. Neguko eguraldia dago, eta uda orain Bokala orain bai. A. Eta segi lanean. Nola du izena Obelixen maitasun platonikoak? Farala, fariba, falbala, farfala. Bai? Farala. Farala. Kolonia bat, hori? Bai? Fariba? Xeikan?
Farfala. Falbala? Bainekin niko belizio maitasun platoniko bat, dakonik? Bueno, bihotza harriko zorraren parekoa, baina bigundu ere egiten zaio, ondo. Ez dirakurri inoiz, Ez dirakurri inoiz, Aragia, pio bat gustatzen zitzaiola. Basurdeak eta... Bai. Betzen galdera di. Jatea. Aurrera, animo! Hona, nola ditzen amaganaren bigarren albumak. Like a virgin, like a prayer, like an angel, like a queen. Bigarrena, Nik uste dut. Like a virgin. That's time. Ondo. Mogala? Like a... Nahiko lan, ez da? Azken errondara. Ostras. Bai. Zein agente famaturen zenbakia da 00 zazpia? Aukerak? Irakurri behar dira edo? Ez da beharrezkoa. James Bond. Bai, ez da. Ondo. Bokala? Orain ere zelatan ari da. Erraz. Zer rote da, inarreta unai, komodina lortzeko aukera oraintxe? Erraz ikasten da. Erraz ikasten da. Na. Ikasten izateko badaukagu. Ikusten da lehiotik. Asko begiratzen duena, bueno. Ez da zer pasatzen, komodina galdu dugu, baina markagailuetan aurretik, honela markagailuan, 300 eta komodina Ikerrek eta Josebak, itxasmeten erik 280 eta komodina, 350 Ikerrek eta unai, Ezer erabaki barik, zein da zuzena? Lehenengo erronda, Iker Joseba. Zeuk erantzuten hasita, ondo ikusi aukerak. Haien abizenak dira. Maquiavelo, Nietzsche, Michelangelo, Rembrandt, Monet, Copérnico, Galileo, Beethoven, Descartes, Darwin, Chopin. Nietzsche, seguro. Nietzsche. Friedrich. Friedrich, bai, ondo. Rembrandt. Hala zuen izena, bai. Izena, baina abizena ez. Harmenson, abizena. Inarru nahi? Darwin. Izena? Charles Darwin. Iker Joseba? Descartes o Descartes. René baitzuen izena, bai. Filosofuetan ondo. Inarru nahi? Beethoven. Ludwig van. Copérnico, Nicolás. Niklas, bai. Inarru nahi? Monet. Claude Monet. Chopin. Komodina erabili barik? Ez da, azkena hori da. Frédéric Chopin. Orain bai, komodin barik, asmatu beharko? Bai. Unai? Ostras, bai. Maquiavelo. Ondo. Oso ondo, horreita mar puntu. Inarreta unai entzat. Ondo. Bigarren erronda, itxasne neritz. Eztoka mairu taldeko kide ziren. Xabier Lete, Benito Lertxundi, Josean Artze, Alberto Ormaetxea, Lourdes Iriondo, Jose Angel Irigaray, Josean Tolosa, Jesus Mari Artze, Ramon Adán de Iarza, Julen Lekuona, Mikel Laboa. Xabier Lete. Taldea osatu zuenetako bat. Ezinbestekoa. Gure Xabier. Inarru nahi. Jesus Mari Artze. Bai, taldearen ikuskizunetan txalapartaren presentzia sustatu zuen. Berreskuratu zutenak txalaparta hartzen nahiak. Iker, Joseba? Auzotarra Mikel Laboa. Sortzaileetako ba, noski, gaur Lourdes Iriondo. Azeratik taldean hau ere, ondo. Inarru nahi. Alberto Ormaetxea.
Hau realeko entrenatzailea izan zen. Iker Joseba. Benito Lertxundi. Bai, ezinbesteko hau ere, noski. Gaztenetako bat momentu horretan, baina ezinbestekoa Itxasne Neritz. Jose Angel Irigarai. Idazle, poeta. Josean Artze. Oso ondo. Komodina. Horrek beti asmatzen du. Julen lekuanari eskerreuna 50 puntu. Itxasne Neritz. Hirugarren erronda, Iñarrunai. Erantzuten hasiko zarete, euskal izaki mitologikoak dira. Bueno. Traganarru, Zezengorri, Basajaun, Zuro, Etxaiaun, Sinerman, Galtzagorri, Sugar, Erensuge, Amalur, Ekieder. Basajaun. Basoko gizaki pasatia. Galtzagorri. Iratxoa. Sugar. Mari Jainkosaren senarra. Iñarrunai. Erensuge. Dragoi gaiztoa. Amalur. Lurra, Amalurra, bai. Itxasne Neritz. Zezengorri. Sondo? Iñarrunai. Buah, Ekieder. Euskal abesti bada hori. Ekieder. Iker Joseba. Komodina. Eta planta. Traganarru. Itxasne Neritz, erremotatzeko aukera. Etxajaun. Osondo. Zuzena da, 150 puntu. Haze tentsioa. Eta marka joan alargatu zaizkigu 200. Antiguo Boston $90 marratun Kudiega Zarautzen, Meñaka Betxo $180 puntu. Miluzeko bi izaki mitologiko. Iker eta Joseba Txalo eroan mesedez. Ba. Lastima, 9. saioa. Eta hause azkena. Denak asmatu ditugu hemen. Ez gau, gerauki. Bai ez da, hori tokatzen baita. Miluzen ere noski, tentsioa zer den ezagutu izan dugu. Bueno, lanak fin egite ere bai. 3.400 euro pilatu dituzue 9 saio hauetan. Ze balantze egingo dugu, Iker? Oso ondo, oso pozik, kriston esperientzia ona, eta dirutxo bat, pixkat, oso pozik, oso pozik. Joseba? Ba, berdin. Ezagutu dugu Miluze barrutik, Ikerekin etortzea ere plazerra, beraz. Pozik. Gu ere ze gustora eurekin. Guretzat zuek etortzi batera. 9 saio esaten dugu 3.400 euro, bai egabuz batzuk ez dakei preziorik. Erakutsi zuie, mutil oso jatorrak zaretela, mundialak zariela, Iker Joseba, haupa zuek, mila esker. Eskerrik asko denagatik. Mila esker. Iker eta Joseba. Bihotzeko Iker eta Joseba agurtuta. Ai, nobedadeak Miluzen. Itxasne Neritz, ondo? Justo. Bai, baina. Emozio askorekin. Bai. Sailkapen fase horretan aurrera egitea lortu dugu. Iñarra eta Unai. Espero baino beto, Bai, Zuek ere, bai, ez da? Arituta, Bai. txundituta. Txundituta. Eta hainbat sinonimo gehiago. Bai, esaterako? Beste dozein. Hau bete hor, Bai. esaterako. Hau bete hortz, bai. Ondo, bai, aurkeztera izateko behar dira sinonimoak eta. Bai, badakit. Bide horretan galere orain sokatira. Ezinbesteko proba, Egin beharko. zuek puntu gutxi horrekin sailkatuta, Bai. erantzuten lehenak, hartu lekua, Ui. eta guazen sokatirara. Denbora, ze automarkak ekoizten zuen Kakalardoa izeneko autoa? Fiat. Volkswagenek, zein euskal hiriburutan dago Indautxu auzoa? Bilbo. Bilbon dago. Zein udalerritan dago Euskal Herriko petrolio findegirik handiena? Paso. Muski zen, zein forma izan ohi dute aginte zumeek? Paso. Zirkularra edo borobila. Zein da arrainik azkarrena? Izurdea. Marrazo mutur luzea da. Zein animalia agertzen da Serbiako banderan? Paso. Arranoa. Zein udalerritakoak dira jatorriz zigarrotxo eta teilak?
Tolosa. Bai. Nola du izena Arabako ikastolen festak? Araba Fest. Araban euskaraz. Zenbat hilabete irauten ditu kateme baten haurdunaldiak? 5. 2. 20. mendeko zein hamarkadatan bihurtu zen Hawaii, Ameriketako estatu batetako estatu. Zein hamarkadatan? 60. 50. hamarkadan estatu batetako zein estatuk du Kaukasoko herrialde baten izena? Paso. Georgiak, nola deitzen zaio gazteleraz edo frantsesez artizarrari? Paso. Venus deitzen zaio, zein udalerritan dago Bizkaiko batzar nagusien egoitza? New Yorken. Gerniken? Ipa! Bueno, izan zitelen. Igual Kirmen Uribe eta... Kirmen Uribe, Agirre lehendakari ze bere sasoian New Yorkera joan zen, segurazki Gernikati pasatuta. Inarru nahi. Araba Bueno, Fest, pena. Bueno. Baina publikoa barrezka, Bai. Finala jogatzez bada komedia pizkat egitea. Bai, hori da. Ondo pasazuie? Hombre, bai. Ongi etorri ona, Miluzen? Bai. Aurre jarraitzeko gogoz? Bai, behar ikusiko dugu elkar. Topatuko gara? Hau parzuek, urrengo arte! Ondo! Lanean fin! Arrankudiaga Zarautz konexioa, fruituak ematen ari da. Bigarren ez jarraian, finalera, neskak? Bai. Ondo? Aurrekoan irabazien dituen, 250 euro. Bai. Gaur zenbat irabazien nahi dituzue? Botea. Bai, Zakua. Sakua. Miluzen zakua. Sakua. Al guztiduna. Bete-betea dagoena. Gaur, Miluzen jokoan. 25.000 eta 700 Ondo? Atzuko entuzten eupe. Bai. Ze aukeran, zakua edo publikoaren maitasuna? Bueno, a ver, hola lagatze ba eso... Sakua. Bueno, ba, animo! Urretxu zumarragabea zain. Eskerrik asko tortzea. Eta etxekoen maitasuna presiorik ez daukana be, bai? Zuk aukeran zakua edo etxekoen maitasuna? Bai. Zein? Ba, etxekoen maitasuna. Noski, ba. Horri esker gaudegu hemen. Etxekoak onena zarete, mila esker. Gure profesioan, arrakasta da etxekoen maitasuna. Zalantzari gabe. Eta soldatare bai, zuega dezago, beraz. Mila esker. Ekin bat egiteko momentua. Igun zara Mexikon. Ez. Ez? Behin, igarle batek esan zidan. Zein gozule? Zu bukatuko duzu Mexikora joaten. Bai, Hala gota zidan. Momentuz ez da profezia ez da bete. Ba, Mexikon badau bizitza kultural dona, igual... Neskaraguna joan da bitan. Bakarrizketa batzuk itxeko? Bai, begira. Itxasnen eritz, Mexikon egon zari, Ez. Oraindik ez. Oraindik ez, ondo? Zakua irabazita, ara? Bueno. Lehenengo Australiara. Hori da. Mexiko oso politxera bai, Seguro. Geografian ze moduz? Bueno. Gaizki. Bueno eta gaizki artean. Hortxe daude. Handeletxekoak adi, gaur finalan, Mexikoko estatuak dira, denbora. Jalisco, bai edo ez? Chihuahua. Bai. Yucatán. Bai. Tijuana. Bai. Guadalajara. Durango. Bai. Tabasco. Puebla. Cancún. Bai. Acapulco. Eski bai. Chiapas. Bai, que sí. Egi estatu egingo dugu. Lau akats. Mexikoko estatuak dira gabiltz galdetzen. Jalisco, seguro. Ahorita vos en su año. Guadalajara. Durango igual da iría. ¿Esta no? Zazpiak. A ver, pues acá. Chiapas. Ahí está. Lau akats. Berriro. Está la primera. Yucatán. A ver, Yucatán da irla. Estatua. Irla. Zagutako bat are. Cancún da iría. Zagutako bat are jumardu. Acapulco, Chiapas, bat bestia ez. Chiapas. Seguro? Cancún, Chiapas, takit. Oituko gehiago. Segundo. Eta gehate baka irukin, iru faio nahi du
porque hau ez dakit. Hasiera zenek, zein neskan, han. La, hasiera, ez hori bazan. Cancún. Holan. Hola, 3 dazka. Ez, 4. 4 ziren. Ez Cancún. Azkar? Ez. Ya está. Itxasen neritz, urrezko galdera. Guatemalarekin egiten dute muga bik denbora. Ni idea. Durango, ez, Guadalajara. Eta... Ez, Yucatan ez. Puebla. Zemuz? Txarto. Eski. Momentu baten hasi zeret esaten hiriak, estatuak, guztia Mexikon dagoelako, baina gauze batzuk estatuak dira, izen batzuk, beste batzuk ez. Ja. Ikusi egingo du gariketa, zemuz amaitu dan. Jalisco, estatu moduan jarri dugu zuzena da. Mariatxiaren sorlekua. Jalisco, no te rajes. Chiapas. Bai? Chiapas, Fermin Muguruzaren ezinbesteko bat. Bertan sortu zen nazio askapenerako armada zapatista ezaguna. Ondo bikote. Marcos, edade zailan ezagutu nuen nik, eh? Gure maitasun platonikoa Bai, zan. ez? Bai, ze egingo diogu. Durango, Perdita Durango. Bai? Bizkaiko herriaren omenez izendatu zuten hiria aurrena eta estatua, gero. Bai? Cancún. Aurrera tatzera. Estatua da Cancún? Edo ez? Ba, ez hiria. Hiria. Hiri turistikoa oso. Etu Cancunen egun gara gu. Acapulco, ez? Acapulco? Hiria. Hiria? Bai? Guerrero izeneko estatuko hiri populatuena. Acapulco dizorrek saltuek eta egiten dena itxosora eta ederra. Yucatan. Zer da? Irla. Estatua, Irla. Irla ez? Estatua bai? Cancún dauz Yucatanen. Txitzen hitza eta dauz Yucatanen. Oso ondo. Tulum. Obe. Altzuti esan dana. Bai. Bai. Chihuahua. Estatua. Txakurre bai. Estatua be bai? Bai. Gaizki ere. Ez. Ezkar horitu ba? Uste baino beto. Bai. Guadalajara. Ez eskoremoan zuzena da? Mexikoko hiri populatuenetakoa, baina ez da estatua ez. Bueno, betzen gu ez, Oso ondo. Ba, 3 bakarrik argitzeko. Puebla, estatu moduan jarri dugu zuzena da? Puebla de Zaragoza hiriburu duena. Tijuana. Bienvenidos a Tijuana. Iria. Pipak. Estatua da? Hiria da. Tabasco da estatua. Alderantziz bargan dituen horiek. Oso ondo. Ondo, bikote. Oso ondo, 450 euro, 2 akats bakarrik. Sakurako bidan eskara kokatu, baina urrezko galdera irabaztita 1000 euro irabazteko aukera oraindik. Itxasnen eritz. Guatemalarekin egiten dute muga bik. Hori da galdetu duguna, urrezko galderan. Erantzunen artean, Guadalajara jarri dugu. Zer? Gaizki, fijo. Bai, ondo, seguro. Zuzena da, Guadalajara? Tabasco eta Chiapas. Oso ondo, Maria txirik ez du ekarriko gaur, baina jazpiren euro denera pilatuta bai. Sei horretan ikotean no, apazuek. Eta zuek, abestu eta negarrik ez dut. Eta mil luze. Mil luze, egunero. Musu bat,